Kaixo, hemen gaude Oskar Alegriarekin, nire aspaldiko lagun handiarekin, baina gaur ez goaz geure gauzez hitz egitera, edo neurri batean bai, batez ere... Gauri etsaiak izango dira, izango gara bai? Bai, pixkate hori. Arerioak. Elkarrizketetan beti etsaigo txiki bat egoten da, ez? Lehia txiki bat, eta orain hori, ezagutzen ez garen fazeta berri honetatik egingo diogu, hori, Iruñeko zinemagile ospetsu eta ospetzen hasia da Oskar, bi pelikularen egile, bata oso ezaguna egin zena eta gure artean... Oso ezaguna etxean bazkaltzeko tenorean? Egun horietan, ordu horietan ikusteko modukoa, Mak Bakia baita, eta orain Zumiriki estrenatu berri du, naiz eta hori, jende askok, ikusle askok ez zuen oraindik ikusiko, baina bai iritsi zaigu bestelako eremuetatik, ez? Oihartzuna. Oihartzuna, bai, hor daukagu. Bueno, has gaitezke nahi duzun zeratik, baina bai, ja behin bi film horiek aipatu ditugula, lehenago komentatu dugunez, norabidez berdinetako filmak ere badira neurri batean, ez? Bata, lehendabizikoa, hori ahoz-aho hasten joan zen eta zinema aretoetara eta festivaletara iritsi da, eta bestearekin kontrakoa gertatu da, ez? Zagutuko dugu lehenago Venezia bezalako film festival handi batean, eta bueltatzen, ez? Eta ikusi beharko dugu geroago, ez? Fama etorri zaio lehenago. Ez dut pentsatu hori, baina ongi errana dago. Nik, bueno, ikusten dut oso film ezberdinak direla eta oso antzekoak aldi berean, ez? Lehendabizikoa da, Mak Bakia da ehiztari baten filma, ez? Ehiztari bat akzio gizon bat da, ez? Presa baten serka edo bila doana, ez? Eta oinez egina dago. Filma da horizontala, ez? Ibilaldi bat. Eta bestea berriz? Bestea da arrantzale batena, ez? Arrantzaleak geldirik dago, eta aulki bat agertzen da filma osoan, eta aulki hori oso importanta dela erranen nuke. Eta lehendabiziko filma, ez dakit materiala edo ekai bat aukeratzen badugu, zerekin egina dagoen erraiteko, uste dut santzaz edo sortez egina dagoela. Bigarren hau, kontran pazientziaz egina dago, ez? Ez zara presara hurbiltzen edo joaten, baizik eta itxoiten duzu presa hurbiltzeko, eta oso ezberdina da hori. Bai, eta oraingo honetan ere zure presentzia nabarmenagoa da, ez? Gehiago zaude, ez? Bai, lehen ahotsa bat zen, ez? Eta ni ez naiz oso alde, ez? Agerpenarekin, baina, bueno, kasu honetan naufragio baten historia da, eta Robinsonak eta bat, ez dakit nola erran, ez da, presentzia behar den, ez? Eta pentsatzen nahi ez, nola xoriek egiten duten kabi bat, kabiak egiten da gorputzarekin, oso gauza fisikoa da, ez? Kabiak dira, ez dakit, eskultoreak, baina besorik gabeko eskultoreak, eta bere gorputzarekin, bere taupadarekin ere bai presioz egin behar dire bere etxea, azken finean. Eta nik uste dut, bai, filma hau egina dago gorputzarekin, fisikoki, eta azkenean hori zen nire ametsa ere bai, filma bat egitea, eta han bizitzera geratzea. Eta kontrol gehiago izan duzu oraingo honetan? Aurrekoan hausa, eta hori ez zoro? Beti badago kontrol bat, baina kontrol eta deskontrol bat, ez? Ayrton Sennak erraten zuen, nik uste dut berak ezagutzen zuen zer zen kontrola, bihurgune baten barnean, bihurgune baten erdian, dena menperatzen, dena kontrolatzen baduzu, zerbait gaizki dago. Eta uste dut dena, badago, deskontrol puntu hori behar dugula. Baina, bueno, hasieran bai hau da abentura bat, eta abentura hori prestatu behar duzu puntu bateraino. Eta ez dakit, 3 atal izan daitezke, lehendabizikoa da lurra hartzea, lurra konkistatzea. Eta hori egiteko etxola eraiki genuen, eta hori bai dena neurtuta zegoen milimetrikoki. Baina gero beste konkista dago, uraren konkista, eta ja
ez zaude hain erosoa, eta azken konkista da airekoa, eta galduta zaude, eta ez dakizu zer gertatuko den. Eta galduta egotearen zera horretan, zuk nabaritzen duzu, sentitzen duzu onaino iritsi zaudela jakinda, onaino iritsi bertzinela? Ze ni ezagutzen zaitut lehenagotik, eta oso ibilbide luzea egin duzu euskal kulturan ere, baina nahiko lur azpian bezala, ez dugu lehenago esan, baina gu ezagutzen gara, zu zautrelan redaktor edo lagun. Zure postuan izan naiz? Ba, ni elkarrizketatua izan naiz. Galderak egiten? Ez zenidan zuk elkarrizketa egin, baina bai, segurenik prestatu eta lanketa guztia egin. Eta guk uste dugu, pensatu dugu, hori, ibilbide luzea duzu, baina nahiko lurrazpikoa, ez? Satorrarena. Baina zuk bazenuen helburu hau helmugan, bazenuen hau begibistan, edo dena hausa zetorri da? Bueno, luzea ez dakit, baina orain ja 45 urte ditut, eta ja ez dakit kasik nire bizitzaren Ekuadorrean nagoena da. Hemen ez dago egurrik, bai, lurrean dago egurrik. Ez dakit, baina pentsatu nuen hau, bai, pelikula hau sekretu bat da. Eta batzuetan damutzen naiz, sekretu, bakizu, argitzea edo. Baina pentsatu nuen, eta ez dakit, biharamunean hiltzen bat naiz zer, ez? Hau kontatu behar dut, sekretu gehiago etorriko dira, ez? Baina bai, ez uste bat izan da. Ez uste handia. Ni zuk erran duzun bezala, agian satorraren postuan izan naiz, oain arte lurrazpian, eta oso ongi egoten da. Lurrazpian, nola da, Ruperren kantu hori ez? Oain ez zait burura etorriko, baina... Hemen egoten da oso ongi, ez? Lurraren azpian ongi egoten da, baina lurraren gainean ere baita airean ezin hobeki, ez? Eta ez uste handia izan da, zer da ez uste handia izan ni kontu, ez dakit, nire txoko txikiko kontu bat osatu dut, eta batean konturatu naiz, ez zela nire txoko txikikokoa, baizik eta ez dut nahi unibertsala hitza erabili, ez dakit, uste dut... Baina batzutan ez dago besterik. Ez dago besterik, baina, adibidez, animaliekin ibili naiz eta konturatu naiz nola badago ontza. Gauean beti bere soinuarekin, ez? Gauean ibiltzen dena. Eta beti badago erreka berean, mitxarrakako errekan. Eta nik hori aitak entzun dut eta aitonak ere bai. Eta lehitu nuen nola ontza beti hautatzen duen adar berean, urrezko adar bat da. Oianean oberena. Zen, adar hoietatik oihartzun handia lortzen duten. Eta bere, ez dakit, bere aita eta bere aitonak adar beretik kantu egiten zuten. Beraz, ni pentsatu nuen, agian pelikula hau urrezko adarretik egina dagoen, ez? Bale, oso txikia da gure basoa, oso txikia da gure ibaiko tzintzur hau, baina hemendik oihartzuna joaten da, Veneziara eta... Baina beritzen dut, zuregan badauela gauzen esentziara, ez? Edo gauzen... Mamia, edo... Mamira joan nahi izate bat, ez? Bai, zer da kontrako azala, ez? Eta ohituta gaude ikusteko azaleko artelanak. Ongi daude, ni errespetuz diotez. Baina, bueno, sakontasun horretan ibiltzen bazara, jokatzen duzu ere arriskutsu bat, ez eren. Jendea ez dago, jende batzuek ez daudela, ez dakit prest, hainbeste gogoetak egiteko. Bai, nik eskatzen dut, ez? Nire lanekin ez dakit, ez dira lan divertigarriak edo divertitzeko bakarrik, ez? Baizik eta, bueno, gogoetak egiteko eta... Eta inoiz egin duzu gogoeta egiten ari zaren eta egin dituzun lan hauek noraino dauden baldintzatuta zure formazioz eta zure lehenagoko lana ze kazetaritza egina duzu, ez? Hor lan egin duzu. Kazetaria beti handago ni, emakbakiarekin ohartu nintzen gehiago, ez? Bazegoela kazetari eta ez dakit poeta baten talka bat, ez? Eta batzuetan kazetaria
kronika eramaten duen, eta beste batzuetan lekukoa hartzen du poeta. Batak, ez dakit, zientzia dela, eta bestea zientziaren kontrakoa, ez? Bai, intuizioa. Batzuetan azaltzen dut nire pelikula bineta batekin, ez? Hori Frantzian ulertzeko, ez? Da, ez dakit, saiakera da Tintin eta Asterix aldi berean, edo bineta berean, sartzeko saiakera bat, ez? Eta Tintin eta Asterix ez dira gauza bera, ez? Tintin kazetari bat da. Eta beti, ez dakit, arrazoiekin ibiltzen da bere xerka edo bere pezkizan. Asterix ordez, beti, salbai bat da, ez? Eta luma duen norbait buruan, eta poesiarekin ibiltzen da, edo modu basa batekin. Eta nik ez dut sinesten ez batean eta ez bestean, nik nasketa horretan sinesten dut. Baina eroso zaude lenguai horrekin, ez? Bai. Esan nahi dut, ni zaila egingo zitzaidan eta ez dizut galdetu nahi, baina askotan egingo zituten galdera, fikzioaren papera, ez? Ze normalian zinema eta hori gero eta gehiago lotzen da fikzioaren lerroan. Zu ez da irudukegarria zu hortik jotzia? Aktoreak ez daude, ez? Eta dena errealitatean oinarrituta dago, ez? Eta galdetzen didate, maiz, hau dena erreala da, hau dena. Eta ni errealitatearekin lan egin nahi dut. Errealitatea da sinesten ez den, ez dakit, ez, arlo handiena. Eta zergatik fikzionatzea, ez dakit, irekitzen baduzu Lapurdiko etxe baten borta eta bapatean agertzen da Errumaniako printzesa bat. Eta hori egia da. Eta ematen alda hori fikzionatuta dela, baina ez, egia da. Eta egia da, askotan errealitatetik etor daitezkela sorpresa ikaragarriagoak fikziotik, baina ez, fikzioak errealitatera nola lerratu eta itxura hori hartu behar duen. Fikzioa ez da egiten sinesgarria. Gero, badago, jendearen gogoetan eta buruan, goten da kezka handia errealitatearen inguruan, ez? Jendeak nahi izaten du, edo ez zaio gustatzen gauzak manipulatuta egotea, baina realitatea erakusteak ere behar izaten du batzutan manipulazio txikiren bat, ez? Dena trampa da, azkenean dena eta zinema trampa da. Trampa, baina gure hizkuntzan arte erraten da ere trampa bat entzat. Trampa, beraz, arte bat da. Eta orain nire azken proiektuan ibili naiz fototrampeo, deitzen diren kamera horiekin fototrampeo. Eta pentsatu dute, hori maiz, bai, animaliak harrapatzen nahi baduzu, erabiltzen behar duzu, beita eta hori ez. Baina azkenean markatzen duzu ibilaldia, ez dakit, katujineta bat zegoenen ere inguruan. Eta hori denborarekin egiten da, zeren deskurritu behar duzu zer sardinak, mota bereziak gustatzen zaiola, ez? Ez dira edozein sardinak, jartzen bat duzu edozein sardinak, agian agertzen da azkonarra, eta zuk ez duzu azkonarra plano horretan, baina tomate duten sardinak dira haientzat, ez dakit ez, eta katujineta agertzen da, eta zuk markatzen alduzu ibilaldi planoa, hemendik sartuko zara, hemen gelditu, ez titanta bat botatzen duzu hosto batean, eta hola egiten du, eta gero ateratzen da. Hori da trampa, baina onartzen dugun trampa bat. Bai. Eta batez ere emaitzak du garrantzia, ez? Emaitzan ze gertzen den, eta... Bai, azkenean badago egia dago barnean, bai. Zeren zu, animali batekin ibili zara ez dakit harremanetan, eta ez da zebra bat agertzen dena. Hori izango zen gezurra bat, zeren baso horretan ez daude zebrak. Baina agertzen bada katujineta bat, zu markatzen duzu pixkat ez dakit pausuak, onartzen dugu. Nahi dugu ez dakite, nahi dugu gezur gozo batean bizitzea. Gero, bestetik, orain gutxi izan zara Bernardo Atxagarekin hitzaldi batzuk ematen, ez? Eta lehenagotik ere baduzu euskal literaturaren
ezagutza, ez? Redaktore moduan egin behar izan duzun lanagatik. Hortik, nabaritu duzu zerbait edan duzula edo, ez? Badagoela retroalimentazio bat zure lanian? Bai, iturriak ez, non daude gure iturriak, ni iturramakoa naiz, ez badakit non dagoen nire iturririk nagusiena. Bai, ni bezakit, euskal kulturarekin ibili naiz, sautreran ibiltzen nintzelarik ez, han koordinatzaile ibili nintzen eta beti itzal batean ez, baina beti belarri prest. Bai, garai hartan ez nintzen ausartzen euskara hitz egiterat. Bai. Eta beti hori kutsatzen da, ez? Eta gero bai, nabaretu da, bai, orain nire azkeneko artelanetan konturatu naiz, bueno, ez da konturatzeko kontu bat, ez ni beti harrapatu nahi dut, ez dakit desagertzen ari diren gauzak, ez? Hori sabar nizun, ze euskara neko leku garrantzitsua du zure lanean, batez ere hori ez, Ruper lehenago aipatu dugu, baina bere kantan esaten den bezala, desagertzen doazen hitz, toki zen, eta behar bada hori iztun. Badago zerbait berezian ez, eta... Ideia horrek nahiko ongi lotzen da, zure mundu ikuskararekin seguruena, ez? Zerbait erreskatatu behar. Txikitatik ikusi dut hori, nik beti esplikatzen dut nire euskararekiko pasioa edo grina, oso erraz esplikatzekoa da, ez eren. Nire lehendabiziko aldiz nik ikusi dut bi pertsona hitz egiten euskara, zen nire osaba, ertz batean, ibai batean, arga ibaian, eta beste ertzean Francisco Albistur. Beste ertzeko gizona oso nire eroia zen. Eta haien artean hitz egiten zuten euskara, Artazu, Arrezaldean, Lizarraldean, han euskaldun zahar bakarrak ziren, eta ni aitari galdetu nion beti, hauek zer egiten dute, estos hablan basko, hablan de vacas. Eta ni pensatu, ni hablan de vacas, baina pensatu, irudia oso polita da, aur bat entzat. Baina, ume bat sekretu bat, ez eta zerbait izkutua dagoena erakustea besterik ez dago, ez? Eta hizkuntza gurutzatzen zuen ertz batetik bestera, beraz, zubi bat zen, eta egal egiten zuen hizkuntza. Nik beti pensatu nahi, egun batean hitz egin nahi dut, ez? Eta neurri batean, zure aitaren kezka ere bazen hizkuntzarena, ez? Zure Zumirik pelikulan agertzen den bezala, eta, lehenagotik, berak hiztegi bat eta osatzen ibili da, ez? Galdutako hitzena eta, ez? Hiztegi bat grapa batekin, hori importantea da, bere edizioa, hori da, ez da bere ambizioa, nik uste dut bere ambizioaren falta. Egin zuen hiztegi arin bat, ez da, behin kontatu nituen 250 ziren atxagarren trikoak baino gehiago. Eta, baina grapa batekin, hori ni pentsatu nuen gizon honek zergatik egin du. Ez da argitaratzeko edo bakarrik bere munduan, bakarrik erregistratzeko. Hau betirako geratuko da hemen, ez? Bai, hori, galtzen diren gauzen aurrean, hori, zure aitak berra da gerra galdu horren kontra hori arma gutxirekin, baina zu pixkat gehiago horrekin etorri zara. Erreminta ezberdinekin, zeren aita bakarrik boligrafo eta paper bat. Eta zuzu sentitzen ni kamara batekin ibili naiz. Bide berdina ari zarela jorratzen? Bai. Nik uste dut lekuko hartu dut. Nire aita, pelikula honetan saiatzen naiz hori azaltzen ere. Nire aitak jada egin zuen ertz baten pelikula. Falta zaiguna zen beste ertzekoa. Eta hori da, ez dakit nola erran da, bai, erritual iniziatiko bat, ez? Beste ertzera pasatzea osatuko gaituen pelikula hori egiteko. Bai, azkenean gainera, gauza horiek lehenago mamitsuak eta esentzialak aipatu dugu, eta denborarekin neurri batean konturatzen zara horreta, ez? Bakarri garela, ez? Lehenagoko egindakoaren, ez? Lekuko eramate, hori, laburrak, ez? Denbora gutxiz ibiliko garelako lekukoa eskuan, eta horrengoari pasatu arte. Baina, lehenago komentatu izazu kamaretetik aparte, hori ez da komentatze. Baina, ni kazetaria naizen ez trampa egin dezaket. Zinema trampa da eta kazetaritza trampa gehiago. Aita Venezian egon da. Bai.
Eta hori, ni grazia egin dit, bere amarretasun horretatik kritika ere egin dizu pelikularena, ez? Bere kritika personala eta 10 borobila eman diot pelikulari. Naiz eta italieraz ikusi, zeren bere lehendabiziko aldiz ikusi du Venetzian. Baina izan da, nola erran, omenaldi bat berarentzat, ez? Ni egon naiz nire aitarekin bisean biz, bazkaltzen, afaltzen, eta ez gara begiratzen. Bakizu, gara oso euskaldunak ez dakit nola erran. Eta ez gara... Sole horrak. Bai, nik ez dut, ez dakit, bezarkatu nire aita. Eta uste dut nire, agian pelikula hau da, zordio dan bezarka da. Elkarrezketa batean edo nonbait esan duzu pelikula honen ostean goizegi da hitz egiten hasteko, baina galdera egiten aldira, doainek dira eta behar bada beste bat egin, ez, eta utzen ezakela ez duzu zeure burua honetan ikusten edo industrian sartzea litzateke hori. Niretzat ja ez uste bat izan da bigarren pelikula bat egitea zeren, ez dakit, hartu ditut 3 urte hau egiteko. Eta lehendabiziko eta honen artean bada, ez dakit, pasa dira 6 edo 7 urte. Oso zinema artesanala da, eta hola nahiago, ez? Beraz, 3. bat egitekotan, ikuste dut, ez dakit, zenbat urte hartuko ditudan, baina gauza bera izango. Gogorra da niretzat, gogorra da zeren denbora hartzen du, bakarrik egotea eta zure diru laguntzari gabe da auzo lan txiki batean, baina emaitzan hori ikusten da ere, bai. Beraz, 3. bat egiten badu, hola izango da, baina... Bai, behar bada zaliena izango zen zer kontatu, ez, ja, oraingo honetan kontatu baduzu. Bai, gaia. Oso gertutik ukitzen zaituen zerbait, ez, aurkitu behar duzu horren tamainako beste bat. Baina, pentsatu nuen, emak bakia egin nuenian lagun batek erran zidan, zerratik egin duzu hau lehendabiziko pelikula. Hau gorde behar duzu 3. erat. Zen oso ideia ona da. Egin 2 sumeago eta gero 3. hau. Baina, nire erantzuna zen bana, eta hiltzen bana zer, ez? Baina, bere arrazoia. Hilko zirenak ziren personaliak, ez? Nahiko hiltzorian dagoen mundu baten deskribapena zen ura ere, ez? Printzesa, paiazoa... Baina pelikulan geratzen dira betirako. Hori bai. Egia da nire kredituetan, ez dakit, nire kredituak bihurtzen dira hilerri bat bezala, ez? Badago memorian batan zerrenda bat dela, ez? Eta gehiago, ez dakit, denbora gehiago hartzen badut, hilko dira, zeren denak daude horrez. Badago bat Filip Oianburu agertzen dena, ez? Bere urtebetetxeako nintzen orain dela guti, 18 urte bete ditu, eta handago pelikulan eta kreditoetan. Baina bai, desagertzen ari diren gauzekin eta personekin lan egiten baduzu, hor dago ez. Denborarekin gertadak eguke gu izatea desagertzen goazen personak eta ja... Hartu dut fama txarra bat, ez, baserri bat bizitatzen dudanean pentsatzen dute jendea, zerbait gertatuko kontuz. Famatuz gero jendeaina beldur izango da, pero ezagun elkarrizketa honetara ez da aplikatuko zure botere hori. Ez. Egin nahi zuen gauza bat, ja bukatzen joteko, batez ere hori lehenago, Sautoren lan eta bertan lan egin duzula aipatu dugunez, bertan egiten zen eta nahiko famatua bihurtu zen Galdetegi motza, ez dakit hola deitzen zen. Galdetegi motza, bai, hori zen. Lora burra edo. Eta horien galdera pare bat edo, hola, azkar erantzutekoak. Gaiztoa zara. Esaterako, botila zuretzat nola egoten da? Botila uretara botata dago. Naufrago baten botila delakotz. Eta mezuarekin? Mezu sekretu batekin, baina destinurik gabe. Egin duzu inoiz, benetan, botila bat botatzearena? Bai. Pelikulan agertzen dira botilak. Da naufrago baten posta. Bai, aurkituko du. Zure lehen da biziko oroitzapena? Bi urtekin Amonarekin
lo egiten nuen, Dionisia Sokrates izena zuen, horretzagatik nik beti diot gu post-sokratikoak garela. Batzutan presokratikoak ere badira Euskal Herrian. Berarekin lo egiten nuen eta oroitzen naiz dena suri-suri zegoen, misiak, gortina ere farafaratzen naizearekin lehioa irekita. Eta bapatean agari zen katalin gorri bat, Amonaren kamisioean. Nori egineko zenioke hau bezalako edo oraindik elkarrizketa hobe bat? Zuri. Berriz ere? Bai. Baina, eduki beharko genuke lehenago zer kontatua eta hori. Zuk badaukazu kontatzekorik, ez? Bai, baina, hori zerbait edan da, behar bada elkarrizketa honen ostean zerbait hartzen badugu. Egin nuen elkarrizketa luze bat Filipo Janbururi, eta egin nahi dut trilogia bat, Ile Zuriko trilogia eta Bibote dun trilogia bat, Urbeltzekin jarraituz, eta Ugutz Roblesekin ere bai. Hala bedi, eta trilogiaren ideia berzabal daiteken, eta hori, 3. film bat, 2. ikusi beharko da lehenago, baina iritsiko ote den. Hartu behar dugun edari hori galdera gehiago egiteko. Bale, ba. Eta nik ere 3. elkarrizketa bat egingo dut noiz baitere. Eskerrik asko, Oskar. Eskerrik asko zuri eta zuri. Laster arte. Laster arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.